urtarrilaren 28an egingo dugu urtebetetze festa. Datak nola eman? Aupa lagunok! Gaur aisialdirako plan bat adostuko duzu. Urduri nago. Datorren astean, maiatzaren 10ean, nire urtebetetzea izango da. Zenbat urte ditut? Ea ba, ni 1983an jaio nintzen. Eta zu, noiz jaio zinen? Lideren urtebetetzea izateko 3 aste falta dira. 2015ko urtarrilaren 28an jaio zen. Aurten 9 urte egingo ditu eta urtebetetze festa ospatu nahi du. Aita, laster segun izango da. Laster? Ostirala? Ez, aita, egun berezi bat. Larun bata? Oso egun berezi, aita. Badakit. Zure urtebetetzea? Bai, 9 urte, Ai, nire neska txikia. laster bizen baki. Tira. Urtebetetze festa egin nahi dut. Lide, 3 aste falta dira oraindik. Bai, baina festa antolatzen hasi nahi dut. Datak gauza askotarako erabiltzen ditugu. Noiz jaio ginen, esateko, edo planak egiten baditugu, eguna zehazteko. Ni 1983ko maiatzaren 10ean jaio nintzen. Lideren urtebetetzea urtarrilaren 28an izango da. Data zehatza adierazteko ordena hau da. Lehenengo urtea, ko edo eko amaierarekin. Ondoren hilabetea, haren amaierarekin. Eta azkenik eguna, han edo ean amaierarekin. Adibidez, 2025ko abuztuaren 16an joango gara Tenerifera oporretan. Edo beste formatu honetan, urtea, hilabetea eta eguna. Beste adibide bat, 2024ko ekainaren 15ean eguerdiko 12etan ezkonduko gara Bergaran. Idatzi datak. Ni noiz jaio nintzen? Ni 1983ko maiatzaren 10ean jaio nintzen. Noiz izango da lideren urtebetetzea? Lideren urtebetetzea urtarrilaren 28an izango da. Noiz joango gara Tenerifera oporretan? 2025ko abuztuaren 16an joango gara Tenerifera oporretan. Noiz ezkonduko zarete? 2024ko ekainaren 15ean eguerdiko 12etan ezkonduko gara Bergaran. Nola adierazi data euskaraz? Urte, hilabete eta egunen deklinabidea. Laster arte, agur.